Amerikar kontinenteak mota guztietako klima eta paisaiak dauzka. Alaska edo Patagoniako paisaia izoztuetatik, Atacama edo Arizonako desertuetaraino, Amazonako oihanetik edo Andeetako mendizarratik pasata. Amerikak kolonizazio basatiak jasan izan ditu, baina jatorrizko kultura eta hizkuntza asko galdu ere, batzuk mantentzen diren arren. Kolonizazio europear hauek, esklabu afrikarren inportazioak eta immigrazio masiboak arraza anitzeko kontinente bat sortu dute. Bere aniztasunaren adibide gisa, Patagoniako paisaia hotz baina ikusgarria, Karibeko kultura eta klima beroa, eta New York, munduko hiriburua, aukeratu ditugu. Karibear itsasoa bere kultura adeitsu eta beroagatik da famatua. Daukan kulturagatik eta paisai ikusgarriengatik Karibea paraisua dela esan dezakegu. Karibeko ur gardenetan milaka bisitarik eta mota askotako animaliak egiten dute topo. Baina Karibea ez da hondartza eta itsasoz bakarrik osatzen oihan paisaiak ere badira, animalia eta landare aberastasunagatik ezaguna den Costa Rican adibidez. Riviera Maia da Karibeko beste altxor bat, non bere hondartzetatik eta paisaietatik aparte, Chichen Itza, Inken hiria ikus daitekeen. Baina ezin dugu Karibetik alde egin bere jendeaz gozatu gabe. Hauen izaera atsegin eta sentsualak bisitaria liluratu ohi du. Patagonia, Txile eta Argentinaren baitan dagoen Hego Ameriketako hegoaldeko lurraldeari deritzogu. Patagonia txiletarrean mendi ikusgarriak aurkitzen dira, baina denen artean bereziena Cerro Torre da, mundu osoan eskalatzeko tontorrik zailenetakoa. Patagoniaren hego muturrean suaren lurraldea aurkitzen da, bere edertasun naturalak milaka bisitari erakartzen ditu. Estatuen irlan, Julio Vernek munduaren amaierako itsasargia deitu zuena aurkitzen da, eta Glaziarren Parke Nazionalean Perito Moreno glaziarra ikus dezakegu. Honek egunean 2 metro aurreratu eta noizbehinka izugarrizko izotz jauziak eskaintzen ditu. Eta Patagoniatik New Yorkera goaz, munduko hiriburura. Hiria bost barrutietan banatzen da: Brooklyn, Queens, Bronx, Staten Island eta Manhattan, sagar handia, ezbairik gabe barrutirik famatuena. Manhattanen hiriko tokirik ezagunenak aurkitzen dira. Adibidez, King Kongek eskalatu zuen Empire State etxe orratza, Rockefeller Center, Times Square, Madison Square Garden, Wall Street, Broadway, Nazio Batuen Erakundearen egoitza eta amerikar filmetan gehien agertzen den parkea, Central Park, hiriaren birika eta John Lennon erail zuten tokia. Manhattanetik hurbil, Hudson badian Askatasunaren estatua aurkitzen da, Gustave Eiffelek diseinatua eta frantsesek 1886an Amerikaren independentziaren ehungarren urteurrena ospatzeko oparitua. Manhattan barruan Chinatown edo Little Italy bezalako auzo bereziak aurkitzen dira, baita erosketa gune ezberdinak ere. Adibidez, bosgarren etorbidean markako dendak eta bitxi dendak daude, eta Sohoan diseinatzaile gazteak eta tendentzia berriak. New York etengabeko eboluzio batean dagoela esan dezakegu. Amerika kontrastez betetako kontinentea da, eta bere aniztasun kulturalak, sozialak, politikoak, erlijiosoak eta naturalak ez du inor axola gabe utziko.